Bueno, hizlariak izango dira Amelia Barkin, Amaia Jackson eta Naikari Irastorza. Amelia Barkin eta Amaia Jackson ezagutu ditugu guk beste jardunaldi batzutatik, eta gustatu intzaigu behaien diskurtsoa eta nola hitz egiten duten eta hauek oihartzunea ekarri bertugu, hortik ezagutu ditugu gehien bat. Eta gero nahi genuen gai honen inguruan oihartzunen hitz egin eta oihartzuarren batek ere gaiaz dakina, eta Naikarikin komentatu genuen, zegia Naikarik herrian gai honen inguruan desente hitz egin dula jendiakin, eta orduan badaka oihartzungo jendian pertzepzioi, eta orduan interesantia iruditzen zitzaigun, gaiaz hitz egitetik harago pixkat oihartzunea lurreratzia, ez? Eta hoixe, eta gero moderatzaile Jon Martin izango dugu, bere lantxuak reintxu gaian inguruan, eta pozik hartuzun eskaintza. Eta gero, pixkat, inkluso umore puntu bat ere jartzeko mai inguru honei, eta pixkat ez, gaia arintzealdea, Mirari Martiarenak emango jo bai sarrera eta bai amaiera ekitaldi honei, bere kutsuakin denak zautzen duguta.